Bueno, da, ni naiz senarra, badut emazte bat, eta badut seme bat. Gure aneia hilda, gure aneia zen kriston fortuna zaukan tipo bat, kriston etxalde bat, zaldi azkuntza, hektarak egunka, dirua milionka, eta donado eta emazterik ez zuen eta horrik ez zuen. Bere familiak, soinekin harreman guziak moztuak zituen, familiakoak agertzen dira, bat bestearen ondotik, Bordalekoa, Anai Militarra, Ipar Ameriketakoa eta hola. Mamia, historiaren mamia da, jakita norrek duen pixka bat diru hori, fortuna hori bere ganatuko. Eta horren ondoan, bazuen anai bat desagertua Gregorio deitzen zena, eta berriz agertzen da, baina azkenian ez bat, ez bi, baina 3 Gregorio agertuko dira. Gregorio Ibarburu. Zun Gregorio! Frater Domingoku! Gregorio Ibarburu. Eta beste joko bat da hori jakitea, 3etarik zoin den egiazkoa. Ekartzen hau zut bedea! Egun eman dugun antzerkia Baigorrin, estreinu antzerki bat zen. Horai, esten da gure bira, gure data guziak hasiko dira bata bestearen atzetik. Horaikoan baditugu 6 iparaldean, Lapurdin eta behen basen Nafarroan. Beraz, heldu den data izanen da Domintxinen. Gure herrian emanen dugu ormendaritzen, maiatzaren 8an. Beraz, hori data importante bat guretako, gure publikoa berriz harrapatuko baitugu. Eta gero baitugu datak, Angelun maiatzaren 17an badugu, Aieran ere eginen da bat uztailaren 8an, Beskoitzen ere eginen dugu data bat, eta gero bi data importanteenak estatu batuetan Agorrilan eta Irailean. Kontaktuak gira 2 urteuntan Naborekin, da eskoaletxean elkartea. Joango gara Genora, San Franciscora barkatu eta Txinora. Badugu aurrekondu bat, 50.000 eurokoa estatu batuetara joiteko. Biziki fite badoaz kostuak, teknika mailan, bidaiak, lolekuak, teknika sonoa, paindurak, eta pixka bat egiten dugu bida hori Ipar Euskal Herrian, diru ustatzeko gure proiektua. Antzerki lanetan, idazlea da Pantzori Garrai, taula zuzendaria da Pantzori Garrai, eta aktore ere aurten. Behar zen inaiz Pantzori Garrai, Baigorrikoa, ofizioz irratilaria, Euskal Irratietan, eta noiztenka antzerki idazle. Eta badu orai 10 edo gehiago, 12 urtero antzerki bat antolatzen dugula, hermande ditzeko taldearekin, nik idartzirik. Eta behaz aldiuntan lehen aldia da eiekin ni hartzen izala, antzerkilari gisa. Hermande ditzeko lagunek galdeginik, nahi zuten baita espada harnin dadin eta joan nadin Ameriketarat eiekin batean antzerki honekin. Antzerki hori talde honentzat, hermende ditzeko taldearentzat, idatzi nuen 2004an, han eman ginuen jadanik, eta hemen ere, gela hontan berian eman ginuen 2004an. Eta behaz, etorri delarik Ameriketako proiektu hori, jadanik idatzian dituen antzerkien artean, hori aukeratu dut, iduritzen baitziz hautan egokia zela, han emaiteko, Ipar Ameriketan emaiteko, zeren aurkituko dituzte erreferentzia argi batzu, egin burua ezagutuko dute, eman ezagun Euskaldun Amerikanoaren papelarekin, pertsonaiarekin, Kolombo detektiboarekin, eta eman dugunaz di gainera beste aldaketa zomaitik erriko dizkiogu han. Ulergarriago oraino han izan dadin hango eskualdunentzat. Bainat Fontan biziki ezaguna da, iparaldean ezaguna da aktore gisa, biziki ezaguna da, egin baititu lanak ere Pierre Paul Berzaitzen obrikin, komedia musikala, edo nola ditu behar da bere emanaldi erraldoi horietan ere parte hartu du. Kasik 25 urte ari dela, edo zoin papel emanik ere, edo zoin pertsonaia emanik ere, beteko du. Ofizialki amaturra da, baina profesional baten moduan ari da, eta egiten dituen antzerki guzietan. Orain komprenitzen daia? Bana, bani, bi Gregorio itxonta!
Betidanik duritu zaut, errestasun gehiago banuela intzuzen humorearen pratikatzeko. Jantzerki eta irringarrien egiteko. Gehienek pentsatzen dute orai, eta antzerki bat ikustea egiten badira irri egiteko izanen dela. Idazten dituzten antzerkietan, gehienak ardura pertsonai mespretxagarriak dira. Pertsonai maitagarri guti dira, ene pertsonaietan, antzerkietan, ardura mespretxagarriak eta barrigarriak edo ridikuluak.